Venga, Martín, venga, venga. Venga, opa. La maticata fuera. Done. Dai. Allora sicuro però andiamo a ricostituire. Máquina. Madura aquí con la stenda. Vai.
Iñaki Olano dator lehen biziko postuan. Hortxe txaloak atzetik aurrenako lasterketa egin duelako Altzako korrikalariak. 2 ordu eta 7 minutu eta 8 segundoko lana egin da. Imanole piki bat atzera egin duen zer gertatu da, ba? Ez dakit, hasean tarte erresatea du Imanolek eta, gero usten iziguala. Torri joazen Peinat Katarain eta Xabi Zarrantz eta taldekidek. Eta gero ja etxegarat inguratzen hasitezkigu esaten, gertuixo batez egon Imanol. Eta, egin aizien du animazioatiken, bestela esateziguen benetan. Eta, aurreak eta ikusten hasi naiz. Eta azkeneko aldapan kontuatzeko gaine jarri naiz. Harrapatuet eta pasaiot eta, nahiko justu zigoan, nahiko presko bukaeran, da, horrexe. Zer izan zure izena agertzea jamorizan egiten dute, Izan oso polite, egin gaina azkeneko momentu artean keako ditzen, gai izan urtean antatzeko. Zorionak. Altzoko aduko urten gara Iñaki Olano, oraintxe sartu da hirugarrena, Xabier Zarrantz, bigarren ere sartu da ikusi dugu, Imanol Goñi, lasterketan lehendabiziko postuan ibili dena, eta laugarrena ere, pentsa, elkarren ganden zeinen gertu ziren, Peinat Katarain ere, oraintxe sartu da. Gurrean, urtetik urtera gazteago eta indartsuago. Oiana Kortazar remetxe dator, eutxe egingo dio, lehendabiziko postuari Oiana Kortazarraitzat. Garaipena, 2 ordu, eta 24 minutu eta 10 segundoko lana, bigarrenez Garaile, Oiana Kortazar, Aseri trai lasterketan. Hasieratik lehendabiziko postuan. Kriston lasterketia izan da, onditzek ez tozta bat erraz ipini, eta horri eskerrak, alik eta ondukan ere esportzu gehiago egin do, nero gortuta limitera eraman do. Aldapa gora ez naiz oso indartxu sentitu eta hor ondit gerturatzen zen, aldapa bera eta zenbat eta argitartea ondia hobeto moldatu naiz. Eta ez batzuk humedaleagatik edo, azkengo 5-8 kilometrotan gemelotako zon kalambrea eta geroak tenso jartzen zen eta altzatutzen zian. Horan pixan ezki pasatu zen zurtan, baina primera, metro zeko ezi. Zuebion artean tarte bat egonda oitziak izan duzu aldeari, gerturatzen zitzaizun, baina... Kontua da aldapa gora bera oso indartxu dela gaur eta nire zain indartxu, beraz, bera gehiago izan da gaur aldapa gora. Eta hortxe onda oso gertu dukidot, momentu baten ere ez dozta pasatu, baina oso gertu egon da. Baina, igoerak ere ziren oso luzeak, denbora ematez oztan eusteko, mantentzeko eta ondoren aldapa bera eta lauan ies eitzeko. Eta, egon naiz 3 aste egozo korrika gutxin da, kompetitu gabe munduko Golden Trail Serieseko azkenengo lasterketan oso nekatuta amaitu nebalako eta atxeen aldear nebalako, orduan premina neukan olako lasterketa bat eitzeko, onditzezelako lehiakideekin indartsuak eta gorputza alik eta gehien esprimitzeko, berrizkera itzultzeko denboraldiaren bigarren zati honetan, zelan zuten den. Oiana, eta berak ere esan du, gogorakoan eta sufritu arazi diozula, baina eutxi egin dio. Fuerte dago eta berantzpetan asko eta gehiagotzen gaztela ezin ditulatzen dira barrapau. Baina, paso. Oker eskonaiz lehenengo aldia zenuen zuka Xeri Trailen. Entzuna izango zenuen ezagutu ez, ze iruditu zeizu? Egizan oso polite iruditu da diren bagidela eta gustora. Zirkuito zare gorri polite eta giroa be kristona, euraldi ebe oso ona. Orduen ezin gehiago eskatu